Gau, seminario negoten ginean, norbaitek pagatu behar zuen hori gastoa. Eta niri apura mina ematen zidan, Etxebarria fundizioko nagusiak ordaintzen zuten nigaitik seminarioa. Eta aita lanean hor, ez dakit. Pentsatzen nuen buruen makurtu beharko zutela horregaitik. Horrek mina apur bat ematen zidan. Bueno, hor beste aurreko historiei txiki bat zago, aita esan inoiz mesatara joeten, baina azkenengo urtean aita mesatara. Kristo. Ni harria egin da, ze pasatzen da hemen. Eta deitu, egun baten hitz egin nuen, mesatara segeitu zoaz. Desan zidan nire aizpak, nire iseko batek, bere aizpa, apurua familian nire aita zan mutil bakarra eta beste 5 emakume, dana neska. Eta horretariko bat nagusia Jesusa, Madalenan el tigre, badakizu nun zegoen Curtidos el tigre, Madalen ostean. Bueno, horrek esan zion, Gregorio, tienes que ir a misa porque igual le ponen malos informes y lo despachan del seminario. Eta orduen aita mesatara. Eta hori esan zidanean aitai, esan nion ez joen mesatara, eta utzi zuen mesatara joetea. Orduen apur bat nire kontradizioa gero nola sorteatu bide gurutze horietan ez.